Bueno, gu Olaia eta ni nerea gara, Karmengo Amako ikastetxetik ato, Zornotzatik, eta arteriosklerosiari buruzko lana egin dugu. Gure proiektua bi hizkuntzatan zatitu dugu. Hasieran, zeratik aukeratu dugun gaixotasun hau, ingelesez azalduko dugu, eta gero proiektuaren beste zatia euskeraz. Nik hasiko naiz ingelesez, eta gero nerea jarraituko da. Arteriosclerosis, as a recognized condition, was first recorded in the time of ancient Egyptians 5,000 years ago. In most Western countries, it continues to be the most common disease and the principal cause of death. It doubles the number of cancer deaths and is 10 times more deadly than the number of people killed in accidents. The only way to fight it is to reduce the consumption of sugar and cholesterol in order to prevent heart attacks and strokes. The statistics are alarming. In Spain, more than 5 million people regularly go to hospitals as a result of this condition, and more concretely, in the Basque Country, 6.4% of the population suffer from this disease. Bueno, orain ni kasiko naz azaltzen apur bat lana nola banatu dugun. Lehenengo jarri dugu arterien morfologia, arteria barnetik nola eginda dauden. Ondoren zer da eta nola sortzen da arteriosklerosia. Gero, arteriosklerosiaren ondorioak, trombosia eta embolia, adibidez. Gero, prebentzioa, arteriosklerosia prebenitzeko egin behar ditugun gauzak, eta azkenik gure soluzioa. Hau izatita manatu dugu, zelulamen bereizketa eta odolbasoak sortzen. Ni hasiko naz, arterien morfologia saltzen. Arteria 3 geruzaz osatuta dago. Barne geruza, zelula endoteliales eratua. Erdiko geruza, zelula muskular eratua, eta kanpoko geruza, zelula konektiboz eratua. Barne eta erdiko geruzen artean, subendotelia kokatu egiten da. Horrek elastikotasun handia dauka eta bertan kokatu egiten da teroma plaka. Zer da eta nola sortzen da? Arteriosklerosia zientzia arloan erabiltzen den terminoa da. Arterien normak gogortzea, loditzea eta elastikotasuna galtzea dakarren gaixotasunen multzoa izendatzeko erabiltzen den terminoa da. Odola, hainbat sustantzia arreratzen ditu. Beraien artean kolesterola, LDL proteinen bitartez. Batzuetan, gure gorputza, LDL proteina larregi duenean gure arterien hormetan metatu egiten da. Eta orduen gure gorputza, seinalin moduan, monositoak bidaltzen ditu. Monosito hauek kolesterolaren gainazalean itzatze egiten dira, eta honela molekula berri bat sortzen dute. Molekula berri hau, ateroma plaka izena hartzen du ikusten den moduan, eta gure arteriaren barnealdean kokatzen da, eta gure arteriaren morfologia guztiz aldatu egiten da. Arteriosklerosiaren arazo larrienak bihotzekoak, iktusak, trombosiak, emboliak eta bar dira. Gainera 40 eta 60 urten artean, miokardioko bihotzekoa eta beste arazo kardiobaskularrak izateko probabilitatea 5 biderrez handitu egiten da. Guk leheneko aukeratu dugun arazo izan da trombosia. Hemen gertatzen dena da arteriaren normak kaltetuta daudenez, bertan gantza eta teroma plakak daudelako, bertan odola metatu egiten da koagulo bat sortuz. Hor ikusten den moduan. Eta orduan, odola ezin da bertatik pasatu eta beste bide bat bilatu egin behar du. Gainera hemengo zelulak hile egiten dira, ez daielako odolaren bitartez oxigeno heltzen. Hau da trombosiaren irudi erreala, hauek dira koro arteriak eta hauek biak dira koagulak. Honek egin duena da pertsona bati bihotzeko bat emate eta hiltza. Bigarren ez aukeratu dugun arazoa izan da embolia. Hemen gertatzen dena da trombosiaren antzekoa, baina hemen koaguloa gorputzeko estatal batean sortu egiten da. Eta gero, odolaren presioa dela eta osorik edo zati bat askatu egiten da. Orduan, arterietatik zehar bidaiatu egiten du eta arteria mehartzen den toki batean metatu egingo da embolia sortuz. Hau da emboliaren irudi erreala, hau da birika bat, birika embolia bat, eta hauek biak dira emboloak. Honek gorputzeko estatal batetik etorri dira eta bertan metatu egin dira. Arteriosklerosia prebenitzeko oinarrizko arrisku faktoreak eliminatu behar ditugu. Adibidez, kirola egin behar dugu, obesitatea eta kolesterola murriztu, ez dugu erre behar, janari orekatua izan behar dugu, eta gantza asko dituzten janariak murriztu. Gainera hauetako bat murrizten badugu, besteak ere murriztu aldira. Adibidez, kirola egiten badugu, kolesterola eta obesitatea murriztu egingo dugu. Da gure soluzioa. Gaur egun gehien erabiltzen diren soluzioak bi dira, kateterismo eta bypass, baina honek ez dira bizitzasoako soluzioak, hauek bakarrik denboraldi batez irauten dute, eta orduen guk pentsatu duguna izen da, gaixoaren zelulamak erabilita, arteria artifizial bat eratzea. Hau bizatitan zerkatu dugu.
Lehenengo, zelula amen bereizketa, gaixoaren zelula amak bere gantzan aurkitzen dira, honek atera ingo dizkiogu eta laborategian eraldatu. Zelula amak erabiliko ditugu, honek ez dutelako errefusik eragiten, bakoitzaren zelula amak direlako, eta gainera zelula bakarrak dira beste batzuetan eraldatu ahal direzenak. Eta zelula amak laborategian eraldatuta, zelula endotelial, muskular eta konektiboak bilakatuko ditugu. Bigarren fasean, lehen egindako zelulak erabiliko ditugu. Eta hemen odolbasoa egiteko laborategian erabiltzen hasi den material malgu, porotsu eta denboraldi batez bizurgatzen edo desagertzen dena erabiliko dugu. Materialaren kanpoko aldean, poroetan zelula konektiboak inokulatuko ditugu. Barnealdean berriz zuera muskularrak. Honela, denboraldi bat pasatzen denean, laborategiko material berezi hori desegin edo desagertu ingo da eta ehun konektiboz eta ehun muskularrez osatutako bi geruza izango ditugu. Geruzekin bukatzeko, barnealdean zelula endotelialak inokulatuko ditugu. Honela, gure arte artifizialak behar dituen 3 geruzak guztiro osatuz. Eta hau izango litzateke nola geldituko zen. Ikusten den moduan, artea naturalak dituen 3 geruza osatuta. Hemen bakarrik geldituko litzateke, gaixoak altuta daukan artearen zatia ebakuntza baten bidez ateratzea eta egin dugun arteria artifizial berria ipintzea. Eta nahi dugu azaldu, hau asmakizun zientifiko guztien moduan, hainbat abantaila eta desabantaila izango zituela. Abantailen artean, betiko bizitzasorako artea bat izango litzatekela, eta zuela errefusik eragingo, bakoitzaren zelula amak erabiltzen direlako. Eta desabantailen artean, esan nahi dugu, hau material berezia erabili bar dela, laborategian egin bar dela, eta oso garestia dela. Eta, bueno, hori ikusten den moduan, hori. Eta bebai, dimentsioak eta hori, bakoitzak arteriak dimentsio desberdinak ditugu, adibidez, gure gorputzeko atal desberdinetan, arteria lodiagoak dira, estuagoak, eta orduen hau egin baino lehen, jakin bar izango genuen, aztertu bar izango genuen, bakoitzak nolakoak ditugu. Eta, bueno, hau izan da gure proiektu zientifikoa, eta esan nahi dugu nondik atera zaiguna, nondik sortu den ideia hau. Ideia hau gure ikastetxeak egin zigun txango batetik atera dugu, pasadan urtean Donostiara etorri ginen berriro, eta Tecnaleara joan ginen, eta bertan biologo batekin, Jesus Valero izenekoa, zenekarekin egon ginen itzeiten, eta bera azaldu zigun gaur egun zelula amak dituzten garrantzia eta abantailak, eta hori, ez dakigula asko gaiei buruz, baina garrantzitsuak direla. Eta hori, eta azaldu zigun, hainbat gauza azaldu zizkigun, eta bueno, nola ezurrak egin aldira, hori lehen erabili dugun material bereziarekin ezurrak egin aldira, eta zelula amak erabilita, eta hori, ondo ikusi genuen, eta berabaki genuen honela egitea. Eta amaitzeko esan nahi dugu bideo hau nola egin dugun, Makromedia programa erabilita egin dugu. Egun batean pertsona bat etorri zitzaigun eskolara programa hau nola erabiltzen zen erakusteko, eta hortik aurrera Olaiaketanik bideoak egin ditugu, da azkenean danak batu, eta hau izan da azkenengo emaitza. Ikusi dugu programa honek abantaila asko dituela, adibidez, pantalla taktila bada, oso erraza dela eskuekin manipulatzea, adibidez, lehenengora joatea edo azkenera esara banan joan behar, oso erraza da manipulatzea. Edo bideoetan, play, stop, nahi dozunean, oso erraza dela manipulatzea. Eta hori izan da gure lana, da espero dugu gustatu izatea, eta galderarik badaukazue, egita daukazue.